Bueno, esan dakua, Orduan, pixka kontatu jak nola jundaken karrera? Bueno, karrera hasieran grupillo bat inda jungea betikoraino. Hor kantea parian oia Izkanderrekin batea, bea aurrian jarria. Eta izan horrentaino eta bilo batea, goiti berare, etzion bat hau bestea arriskutzu denola zion, ez dugu asko tira ere. Eta goiko bi bueltak eta aurrena buelta eman deunian, aurrian jarri naiz, baina hori, doblatzen da zean, berze betikorakoan harrapa indit, pasa indit. Eta bigarren buelta bukaeran, hori, ja lapa bera azteakoan, ja tira indet eta sumair arte alda pixkat. Lokatza egin eta arriskutzu da zion, Igual gehiagi arriskatzeko hori hori da, esuan gaur eguna dana eman da bera bajatzeko ere. San loentetik berako hortane lokatza asko, harriak guztia zaben, orduan pixka txakurra utzitzen da... Alare aldia horri indek, ez? Alde tarti hor txatea? Tartia hor. Izkande pixka beldurtzen da, no? Izautzetelako, nire mantzo jaitsi naiz, baina hori, hor gehiena abantatzeuna aldia hor txatea. Bueno, eta hiri gaurkoan, korri gaiti ez gain, tokatu zai pixkat antolatzaile lana horretik gan, ez? Baina, kezka hori behintzat bai eukidek, ez? Bai. Ben salida eman deun arte, demo guztian buruan, goia nola ongoan, bidia nola ongoan, danak ondo jarrita egon goian, inorrez galtzia, dana ardurak, ez? Goia karreran zartu zenean, ahaztu pixka, baina hori, karrera aurreko demo guztian, hori, kezka hori. Eta ze balorazio egiten da ikusita nola hartzen duen? Ondo, dana osoik nahi abitu behintza, eta importantiena hori, gehokuak, eta hori, ondo hartzen duela, jendia guztua dola, jende asko etorri da, eta azkenean 70 gorako partaidetza, eta hori, Canicross batian asko dek. Asko dek, jakinda, Guadalajaran beste bat zeola, Katalunian beste bat, eta Cantabrialdean beste bat. Eta gero, ikustea ere, jendia etorri, gangoian ebasitxo jendia ikusita segiro zero. Jende pila bat, euritan da jendia, eta hemen bidian gora, baita Ibedrolako pare hortan da bedu gainean, jende asko, guztua, jendia movimentua handia. Oandikan igual, balorazio sakona egiteko goizegidek, baina zoze ibilbidei buruz edo, ja zoze okurritu zeik aldatu berra, hortzadek, bi bueltako hori, raton urteako beste forma batea edo, buelta batekin leik edeun, rekordio pixka lusatu no baitea, pixka ikusin berde, ez dela toki politiaek, giro honagin, gaur ikusteko angoian da oso politia esan, baina, alare jundea jendia, hori dek angoian da jendia zitxon, da guztua, balorazio hona.